gaur Gipuzkoako metalgintzako itxiera batzarra indeu, eta negoziak eta prozesu honen inguruko balorazio bat indeu, eta gure ondorioa argie da. Argi daukeu, hitzarmen honek borrokauko bagenu asko zobea izan behar lukela, eta salatzen deu argi eta garbi ELAk eta UGTek patronalakin induten akordioa, eta salatzen dugu baita langileen borroka izan partez beraien erabakie patronalai pake soziala oparitzea izatea. Zentzu hortan, Gipuzkoarran batzarrea, Bizkaia, Araba eta Nafarroko ordezkari gonbidau ditugu arro garelako beraiekin duten borroka prozesutaz, borrokak merezidolako eta borroka bidez bakarrik lortzen diela benetan hitzarmen duinak. Gure erabaki hemendik aurreare bai argi daukeu. Borrokan jarraituko deu sektoreko langile guztikin, enpresa guztitan, benetan eskubide lan eta lan baldintza duinak lortzeko sektorentzat.